Nor juten zan karzelara, bizitan? Ama iztotzen emuten salbakondutoik. Da jun birxiten daben neuk. Ma pasat, hori, etxako guztan pasakute. Da egunerako bakarrik emotozten, juteko bakarrik. Gero bardo bueltan betaran bier bilbai. Horzen Karmelon. Kartzela beteta eguzan da, zerien, konbentuen. Belengo Karmelon. Gero handi pasomen barko batera. Da barkuen, astetik astera aurrera jute zan aurrera. Eta zu joten zinen bizitan, da zenba denbora egoten zinen bizitan? Zema denbora Bizitie zeben esaten, zema denbora. Joen da, eurek esatea behinen fuera? Ez, pastako nortzu basau bien duen esaten, da. Ez dakit ja denbora zema deitxegen duen. Da zelako esan bizitien, zelan egiten zenuen bizitie? Barkutik, eure barkuen, betik da, sarta baten da nortu. Bakotxa dake, beren zerak. Da gero, holan, lantzin, beragoa. Da grabatu esan itxeken, esatuztan eta enmitete otra vez y salen tal sitio. Barku, autobusien. Dolantxe junitzen, Portugaletera inoko. Da gero handik, Burgosera eruen. Burgosera ezin joan. San Pedro Cardañas. San Pedro Cardañas. Burgosen, ez? Ez dakit, non zan... Ara eta bizan, San Pedro Cardañas. Etorri zen nienia gaixotut etorri zen da.